Amabosteko edo ez dakit, amabosteko uste dut, eta guk, ia egun batzuk pasaka zaude. Orduan, behitu Gipuzkoako pentsiodunen mugimenduaren agiria. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak herri ekimen legegile bat aurkeztu zuen irailaren 26an EAEko parlamentuan, izapidetzeko onar zezaten. Ekimen horrek gutxieneko pentsioen osagarri bat ezartzen du. Pentsiodun onuradunei bizi baldintza duinak izatea ahalbidetuko dien nahikotasun sarrerak bermatzeko. Herri ekimen legegile honek gutxieneko pentsioak osatzeko euskal sistema bat garatu nahi du. 60 urtetik gorako pentsiodunen gizarte bazterketaren arriskua prebenitzeko. HL honetan ezarritako osagarria pentsiodun bakoitzari aitortutako prestazio ekonomikoa da. Pertsona bakarreko unitate ekonomikotzat jotzen dena, eta bizitza baldintza duinak izatea bermatzen dion diru sarrera nahikorik ez duena. Osagarri horren zenbatekoa jasotzen den pentsioaren eta urtero eguneratutako lanbide arteko gutxieneko soldataren zenbatekoaren arteko aldea kalkulatuz ezartzen da. EAEn lanbide arteko gutxieneko soldata bat egonez gero, hau izango litzateke erreferentziazko gutxieneko soldata. Urriaren 29an Legebiltzarreko mahaiak tramiterako onartu zuen EAEko Legebiltzarrean erregistratutako herri ekimen legegilerako lege proposamena. Eta legean aurreikusitako tramitazio prozedurak hastea. Abenduaren 24an sinadurak biltzeko 4 hilabeteko epea irekitzea erabaki zuen EAEko hauteskunde batzordeak. 4 hilabeteotan milaka pertsonen babesa jaso dugu sinadura bidez. Notariotzan izendatutako fede maileek kautotu dituzten sinadurak. Edozein hauteskunde prozesutan ematen diren boto guztien berme berberekin. Horrela, Gipuzkoan 58.000 eta 39 sinadura jaso ditugu, eta EAEn 150.000 baino gehiago. Horrek argi adierazten du euskal gizartearen sektore zabal batean interesa eta adostasuna gure lege proposamenarekiko. Ez soilik pentsiodunena, baizik eta herri sektore zabalarena, oro har, langileena, gazteena, emakumena, etorkinena. Arrakasta hori, hein handi batean, Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua osatzen duten pentsiodunen lanari eta konpromisoari esker lortu da. Halaber, oso garrantzitsua izan da gizarteko hainbat esparrutan erreferenteak diren pertsona ezagunek HL-ari eman dioten babesa. Herritarrei dei eginez ura sinatzera eta babestera. Gipuzkoan, 62 pertsona referenteren babesa eta atxikimendua jaso dugu. Eta EAE osoan 289 dena. Azkenik, nabarmendu emakume pentsiodunen manifestoak jasotako 100 gorako hainbat erakunde feministen babesa. Eta apirilaren 5ean soldata eta pentsio duinen alde egindako manifestazio jendetsuak. HL-aren aldeko sinadura bilketa kanpainaren azken ekitaldia maiatzaren 15ean egingo dugu. Gasteizko Legebiltzarrean sinadurak entregatuko ditugu pentsiodunen manifestazio jendetsu batek lagunduta. Autonomia estatutuak Eusko Jaurlaritzari pentsioak osatzeko eskumen osoa aitortzen dio. Eta hark orain txosten bat egin behar duenez, ulergaitza izango litzateke ezezko txostena egitea. Eskumen hori egikaratzea eragozteko. Era berean, Legebiltzar talde guztiei ere zuzenduko gatzaizkie. Argi eta garbi adieraz dezaten ekimen hau lege proiektu gisa izapideatzearen alde
edo aurka bozkatuko duten. Esan behar dugu baita ere, lehen esan dudan bezala Eusko Jaurlaritzak txosten bat egin behar du, herri ekimen legegilea honi buruz, eta badira hainbat hilabete Imanol Pradales lehendakariari elkarrizketa eskatu diogula, eta orain artean ez du erantzun. Bai, talde parlamentariokin lehenagotiken ere egin dira bilerak, baina orain esan dugun bezala zuzenean eskatzuko zaie alde edo aurka bozkatuko duten. Morobiltzeko eta bukatzeko esango nuke, lehen aipatu dugan legea, hau da, herri ekimenak arautzen dituena, 2016ko ekainekoak, nolabait lege hori ezarri zela, herritarren parte hartzea bultzatzeko, Eusko Legebiltzarra gerturatzeko herritarrei eta orain ezezkoa ematea, eztabaidatzearen ukatzea oso larria izango litzeke. Benetan demokraziaren aurkakoa erabat. Eta hor dago keska, hor daukagu fasea, azkeneko fase hori eztabaidatzea, behintzat lortzea. Eta gero beste kontua da, aurrea egitea, argi dago, gobernua osatzen duten partiduek alderdiek ez daudela honen alde, EAJak esaten du hori, eskumen hori nolabait estatuarena da, egia da, arautu eta ekimen arautzailea estatuarena da, baina estatutuak ematen dio, lehen esan dudan bezala, osatzeko eskumen hori, eta hori uko egitea da, bere eskumenei uko egitea. Eta horrela dago kontua, eta PSek dio, hori diru sarrerak bermatzeko errentak nolabait jasotzen duela, eta gainera estatuko gobernuak ere asko egin duela pentsioen alde, eta horrela daude, eta biak kontra daude, ikusiko dugu zer gertatzen den. Eta beraiek 10.000 sinadura zeratzen dituzte, kautotu, euskaraz horrela agertzen da, egiaztatu edo izango litzeke, edo ziurtatu edo ez dakit, nola horrela arauak betetzen dituela sinadura bakoitzak, eta nolabete helburua jarri zen 3 lurraldeen artean 100.000 sinadura jasotzea. Hori pasa dugu, baina 40.000 gehiago. Gipuzkoan zen 35.000 sinadura jaso ditugu, 58.000 eta 39. Bizkaian 50.000 ziren, askoz ere gehiago bildu dituzte, eta Araban ere pasa dute jarritako muga hori. Orduan hor lan izugarria eginda, eta horregatik esaten duen lehen, orain egin behar dena da 15ko hori bultzatu, hori nolabaite borobiltzeko, hori da azken ekitaldia kanpaina honetan, eta horretan indar handia jarri behar dugu. Animo guztioi, eta 15ean Gasteizea, venga! Bukatzeko, ingo dugu, oso... Gora pentsiodunen mugimendua! Eta pentsiodunen borroka! Gora pentsiodunen borroka! A ver, hay más carteles por ahí.